Hola, buenas a todos, bienvenidos al... Jason. A ver. Into inside.
Kaixo denoi, Minecraften gaude, gamer txiko zerbitzarian... Galaiparekin, gamer txiko minijoku jardunaldiko lehen... Gamer txiko minijoku likako lehen jardunaldian ezakit hitz egiten. Kaixo denei. Ben galaipa daukagu. Eta beno, hau segituan hasiko da, hemen daude jada parte hartzaile guztiak, edo tutor falta da oraindik, ez? Bai, berez talde bat falta zaigu, baina pixka bat itxoingo dugu eta bestela hasiko gara. Bai, hobeto. Vale. Abixatuko dut, ja zuzenen gaudera. Zenean. Uits, vale. Badakizu 15 segunduko atzerapena daukagu, ezta? Bai, 15 segundu jarri ditut. Ondo. Ados. Ba, itxengo diogu ez dakit, pare bat minutu edo gutxiago, ez dakit. Agian 5 minutu itxoin dezakegu, ezta? Bai, 5 minutu itxengo ditugu. Oraindik lauak dira puntuan. Vale, ados. 5 minutu itxengo ditugu. Abixatu iguzu nola entzuten diren, hautsen bat pixkatiko behar baldin bada edo horrelako zerbait. Niri bajo entzute bazait, edo galaipari, edo musika altuegi baldin badago, edo ez baldin bada musika entzute edo horrelako zerbait. Lehen aldia da zuzeneko bat egiten duguna gubiok, beraz... Egia. Hori, OBS-a ez dugu ondo kontrolatzen, nik gutxiago bat ezen. Nik ere, ez da gutxi. Bueno, gaurko jardunaldian build battle da, esan genuen bezala. Suposatzen du gehiago jakingo duzuela nola funtzionatzen duen honek, baina esplikatu egingo dugu por si acaso. A ber, gauza da, gai bat emango du chat programak, eta gai horren inguruan, partzela txiki batean, sortzaile moduan, parte hartzaileek zerbait eraiki beharko dute, eta 10 minututan. Eta 10 minutu horiek igaro ostean, bozkaketa egingo da. Eskatzen dizugu mesedez ondo bozkatzea, ez egitea, ez bozkatzeko gaizki ondo dagoen zerbait aposta zuek irabazteko, mesedez, izan jolastu ondo, bale? Izan daia joko garbia, mesedez, bale? Beraz, bueno, segituan hasiko gara uste dut. Itxaron segundu bat. Vale. Burtxulu troleatzen ari zaite Skypeetik. Ikusten zaitu, bale, hemen dago. Lauak eta 5 arte itxoingo dugu, eta hasiko gara. Bai. Kronometroa jarri dut lehen. Ez, bueno, ez dakit. Ez, aztu egin zaitu. Bueno, bai, jarri dut, 2 minutu goaz. Vale. Bueno. Ea zenba denbora gehiago, urrengo jardunaldia da... Skywars edo Quakecraft? Quakecraft, esan nuke. Horren sartuko naiz. Horri aldean. Bai, esango nuke Quakecraft. Telegarraiatu. Hore, galaipa. Bale, Basa jauntxek zerbait esaten dizu, Ja. Izan da dila joko garbia. Ordezko bat behar da? Ez, talde bat... Talde oso falta da, beraz, ez? Talde oso falta da, beraz. Basa juntxo berez ordezko bat zen, baina taldekoa konektatu ez denez, talde horrek ez du punturik irabaziko. Ados. Baina abisatu dute gutxienez? Junt horrek ez, beraz, ez dute punturik irabaziko. Hori da, erabaki genuen, talde batek abisatzen baldin badu ezin dela konektatu, puntu bat lortuko duela. Bai, eta parte hartzeagatik ere bai. Bai. Gutxienez, horregatik ultatzeko. Aitorek esaten du ea 2 aldiz jolastu dezakeen? Ezin dugu talde batetik 2 jokalaria konektatu ez badira, Zein da?
Bale, Ba, agian hasiko gara, ezta? bai, 4 minutu eta gutxi igaro dira, baina bai, venga, has gaitezke. Ez du ematen agertuko diranik. Gero hartuko dira, ba, bueno, hori. Bueno, ba, hasiko gara. Venga, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, txeta... Vale, gaia ordenagailua, ados. Ni naiz, garaipa tepe egingo dizut, ez naiz joan. Bai, egin tepe. Lol. Vale, ondo teletransportatu dira? Bale, ematen du baietz ez? Bai, talderen batek eraikitzeko arazoak baldin baditu, txatean esan eta... Ordenagailua ematen du batzuk jasi dira eraikitzen. 10 minutu daude, beraz, denbora nahiko dago, egia esan, build battle denbora askoz gutxi izaten da normalean. Baten durtzu dut hauek dorre bat egiten ari direla, ez dakit. Ez nago ziur. Beste talde batzuk horretik erabakitzen daude zer egin. Hasi gabe, lasai hartu denbora pentsatzeko izanean 10 minutu asko dira. Bai, asko da. Eta... Nik eruke denbora, behin bukatu duzuela jarri detaileak egin gauzak. Bale. Batzuk horretik pentsatzen daude. Horretik ez da osan da ikusten ze hasi diren egiten. Zenbat talde daude orduan? Bat ez da hasi, beraz... Berte ez da sartu, beraz, 3 talde hori bertan, ez? Hori da. Bai. Ondo. Unaik ezin ditu blokeak jarri. Listo. Vale, OP, vale, perfecto. Ondo. Espektadore moduan jarriko naiz. Ikusteko apur bat gertutik, zera dire egiten. Agian gainerako jokalariak onutza ekarriko ditugu? Zer? Ona gora, claro. Ikuste dezaten. Ez dina izan ondo patata horretik ez da ondo registratu. Konponduko dugu gero, ez? Bai. Zuzenekoaren erdian. Gero konponduko dugu. Ea, denak. Honi... Ados. Bale, esango nuke denak ekarri ditu dala, publiko moduan, ez, patata. Bai. Ez diguzten irakitzen Jorander Creeperak esaten du. Ea, ba. Eta, atera egin dira, Edo ez, bale, horiek beste irakitzen dira. A ber, nun dabil Jonander Creeper? Jonander Creeper... Ego ez... Hemen. Non? Ba ez bada, ba... Vale, OP egin Jonander Creeper. Zer da zemeka? Ez hautsi. Vale. Ba, teorian prestatuta zegoen, ba, jokalariek ezin hautsi izateko, baina... Ope baimenak eman behar izan dizkiegu, beraz. Claro. Zein da gaia? Ordena gaioa, uste dut beraiek ez dutera ikusten... Ez, beraiek ezin dute. Egia esan nahiko itxura ona daukate horrengoz, ezta? Bai. Gutsu dut hauek dorre nahiko epiko bat ari dira egiten, iruditzen zait. Eta unai ezakit monitorea egiten edo. Egia bai. Eta gero Amukela eta Goikotek monitore bat... Ui! Amukela gautxe egin du zerbait. Bueno, Amukelaren taldeak zerbait hautxe du, konponduko dut. Ez, hau, borrela. Bueno, berdin du. Bueno, ba, ere esan beharra dago, ba, minijoko honen plugina ez dela existitzen, ba... Egia da, Hypixelena da eta ez du inorekin konpartitu, beraz... Galaipak egin du, ez? Bai, asko kostatzen, baina lortu dut, ba, gutxi gora bera funtzionatzea, ala ere, ba, ikusten duen zen bezala, ba, arazotxo batzu ditu. Bai. Baina, bueno, nahiko ondo dugu.
Bale. Hau teklatu bada, horrein konturatzen naiz. Suposatzen dut, vamos. Ez? CMK eta Jon Underkeeper ari diren egiten? Bai. Ez da zergatik kexatzen dena mukela ikusten ari direlako izan ere, zenekoan berdin ikus dezakete. Ja. Bale. Koiko teksta mukela ere. Bale, zekorek esaten du berriro egiteko TP. Egingo diot nik. Ez du, bale, ondo. Zekon amaika. Listo. Ondo. Bale, nahiko ondo doa, ez dakit 10 minutu denbora gehiago izango den, 5 minutu geratzen dira. Fill komandoa erabili daiteke, ezta? Ez, komandorik ez. Ups. Komandorik ez. Egia da, Aitor, bale. Urtxuluk eta badaukate lana ordenagailu oso handi dorrandi hori. egin dute. Bai. Eta ez dakitu nahi, ez dion konbentzitzen bere monitoreak edo, eraikitzen ari, eta berriro osten ari da. Bale. Denak nahiko antzeko egiten ari dira, ezta? Bai, kenduta urtsuta orain dorre bat egiten ari direla eta besteak Bai. Monitorea eta teklatua, besterik ez. Bueno, dorre, behira, xagu bat egin dute haue. Nahiko interesgarri. Agian urrengoetarako saiatuko gara, ezta? Jende gehiago aldi berean jolasten da, 3 pertsona aldi berean gutxi da. Eta jardunalde, eta txandazko egin beharko dizugu. Bai. Beste modu batera. Zeberez, 4 txanda zeuden, osan 4 talde zeuden ordu honetarako programatuta, eta azken finean, hori da. Egia da, 16 pertsona koordinatzea ere zei izango litzakela. Hori, 4 talde 8 pertsona dira, eta 8 pertsona horien ordutegietaren moldatza, benetan zaila da. Garra gaude irun dago, ez? Bai. Edo ez negoen. Uste nuen aldintzela sartu... Bai, beste botoiarekin zen. Vale. Ta... Zer? Ez zer, lasai. Garra oso antzeko ari dira egiten bitalde hauek, Bai, egia esan bai. Bai, justo, xagua... Badirudi, kusita guzti egin dutela. Bai, baina ez inezkoa da. Edo bai. Ez dut uste. Ez. Beti hau testur pakarra horiek, baina ez dut uste. Vale. Urtsuruk lan handia duka erraldoi honekin. Ikusi Jon Underkeeper eta CMKak monitorean hola lur blokeak ari dira jartzen Minecraft izango balitu ez dela, oso ona. Oso detaile polita. Bai. Gero kristala edo zer jartzen badute. Buru bat apatzeko. Abartit, denboran ez daki... 3 puntu eta gero dagoen zenbakia ez daki pixka bugatu dagoen edo. Bueno, eta Goikotex eta... Nor dago? Bai, eta mukela... Teren teklatu asko guza ezait. Betako teklatu ematen du. Forma batik esan edut. Ia esan bai. Zereko agilitu zaiola esaten du zekonek. Erori egin naiz? Bale. Ez. Bale, bera erori da. Ez da... Ez, zuzenekoa. Bale. Espero du... Zuzenekoa txapelketaren horrean bertan jarraitu dezakezue, hor jarriko dugulako, eta orduan... Jarriko dut berriro ere... Eta ikus ditzakezue. Zaukat hemen. Bale, hor. Hemen dago. Te pultxatu ezkero, txatean ikus dezakezue. Aitorrek berriro askatu di TP. Ez daki, teorian uste dut ja hemen dagoela, baina bueno. Erori egin naiz, arrutza bera esan. Bale. Ados. Bale.
Maldiko sea, esate du jonio nomi. Bueno. Txapelketako ikusletzat palomitak edo zerbait. Emango dizkigu, ez? Bai. A ber. Bueno, eta zuzenekoan gaudenez, ba, aprobetxatuko dugu esateko, ba, laster zerbitzarian misioak izango dituzuela. Bai. Marion, hartu. Gaietak. Bai, misioak prestatzen ari gara. Beraien, bueno, helburuekin eta... Ba, Azken finean, ba, historia bat izango da, eta bai, ba, hainbat egiteko izango dituzue. bai. Nahiko ondo egongo da, gomendatzen dizuet apur bat itxoitea. Jauzi naiz, berriro, jauzi egin dira. A ber, Nahi eta urtxulunera. bai, zulo bat dago, edo ez. Nola jauzi dira? Ez dut zulorik ikusten. Antzinezkoa da horrutza bera jaizten. Edo bai, edo bauz, ez dakit. Bueno, baina jauzi dira, tepeatuko dituzu? Bai, igo ditut, ezta? Bale, Bai, zulo bat dago. Non, ez nik ez dut ikusten. Bloke ikustezina eskutan hartzen baduzu ikusteta. Konpontu dut, begiratzen ari naiz, bale. Begiratzen nagoen. Kalepa, hemen dago zuloa. Non? Ez dakit, Aitorrek esan du. Dago Aitor. Aitor. Hor. Bai, egia hor dago zuloa. Bai, hemen dago. Orduan ez dakit nizilen zen. Bale. Zaikoren janaria, venga. Eta, minutu bat baino gutxiago falta da. Lester... Zaikon hartu gaietak. Erori, berriro erori dira. Nik ere bezalez, venga, hartu gaietak. 10 minutu asko zela esan dugu, baina... Bueno... 5 segundo falta dira. Bueno, ez dakit, denbora niri gelditu gintzait. Ez dakit nola dan. Gelditu? 10... Ez dakit, arraro da. Denbora 5 segunduka da. 5 segunduka da. Bai, lag gutxiago egoteko da. Bale, iko ondo da. Bueno, zeikonera gustatzen, hau gustatzen zait. Hau Minecrafteko... Ginere, ondo dago. Bale. Bozkatzen hasi da. Hau oso ondo dago, esan. Teklatua botoiekin nahiko ondo dago eta batez ere monitorean Minecraft ikusten dela. Gustatu da, Bozkatuko dugu ere, ez? Bai. Ona, ez dio... Ona, oso ona jarriko nioke ere bai, baina... Maximo ere ez dut bozkatu nahi. Bestela... Zuzeman botorik eta listo. Bueno, eske ja ona bozkatu diot bati, beraz. Ezin aldatu, ez? Yes, aunque bueno. Minutu bateko tartea dago... Zerako zonak iruditzen zaizkite egia esan. Hau ere ondo dago, batez ere... Hemen... Islak eta... Hau agian restaurakin hobeto, baina... Hau ere ondo ezakit. Ja, bai... Zaila dago, agian... Bai, ustaz! Puntuatzeko gehiago jarri behar. Hau txegin ezin dezer aldatu teorian, ez? Esan bezala, bok batzu ditu. Vale. Ez hau txi. Galaipat, tepeatu gogar. Nahin ez. Ezin du. Eta azkeneko falta da. Sentitzen dut. Itxo marko dutxe. Irure artean, eske dena daude oso ondo, A ber, hau. Hauek ere berdin egin dute, eta dorrean nahiko epikoa da. Pixkatxo atarrara da monitorea dagoela torraren aurrean, Bai, toki falta edo izan dute. Bai, ona bozkatuko di. Denei ona bozkatu die, nire botak ez du kontatzen. Baina, monitorean aurreko alde asko guzti zait. Bai, gainez. Zer gertatzen da hori. CMK game trampati bat dela, ez dakit zera utzi duelako. Jon Ander. Ez dakit nola bozkatu. Egin... Agertu dira puntuazioak, Jon Ander Flipper eta CMK gameek irabazi dute, puntu baten gatik, Bai, egia. Nahiko berdindua gomda. Nien nago ikusten. Zer? Nik ez ditut ikusten. Puntuaz, txatean ez ezkizu agertu. Bai. Solis. Vale, puntu batengatik lortu dute. Vale. Jamaika, Amar eta Amar. Puntu batengatik oso justo, Vale, eta galdera da, orain, nori lortzen bango dizkiogu bigarren eta hirugarren Egia da. Hamaika, Amar eta Amar.
Lau, hiru eta hiru ematen badizkiago. Oso justu egon da. Ez? Empatatu daudenez? Lau? Ba... Esan genuen ja. Ba horrela egin marko dugu, bai. Lehenengo postuko ari lau eta beste bitaldei, ba... Hiru. Ondo, vale. Bueno, ba. Ba, bueno, hau izan da lehenengo jardunaldiaiko lehenengo txanda. Urrengo txanda noiz da? Gaur da? Orain da. Oraintxo bertan? Terdietan, oraintxo bertan. Vale, ba, jarretuko dugu emititzen... Jarretuko dugu, bai. Pausarik egin gabe, ez dakit... A ber, zer du da? Vale. 10 minutu barri hasiko da. Zer dut, ni beste bitalde txarra bozkatu diet. Baina ez gaizki edo ongi egina zegoelako. Zergatik orduan. Osa, ez que horregatik bozkatu behar da, teorian, ez? Hori da. Ba, oso gauza arra gertatu, ez dakit. Kexatzen daude trampa, trampa... Bai, bueno, gauza ematen du OP direnez, batzuek hautsi egin dituztela besteen eraikin. Ah, vale, oso ondo. Urtsuluk esaten du, eta egia da, horregatik, bueno, niri grazia egin dit ere, ordenagailoa eskatzen zen eta bereik egin dute monitorea eta estea. Eta segun Urtsulu, ba, claro, ordenagailoa berez dorrea da bakarrik, eta bereiek ez dute dorrea egin. Beraz, bai, vale, uler dezaket. Vale. Ulertzen zergatik bozkatu dut ezki. Bueno. Ordenagailua dorrea besterik ez da. Bueno, ni ez dakite. Azken finean... Ja, azken finean... Hemen eskatzen dena da, ba, horrekin lotutako zerbait egitea, ez da? Ni esate bokotetxek bere ordenagailu horrela joa dela. Starkillerrek zergatik eman aldu botoatanik, ez? Teorian behintzat egoni, Starkillerrek ezin izan du botorik eman. Egia. Bai. Ez du hori zehaztu. Hombre, gaia ordenagailua zen. Nora irateak jartzen? Bueno, galtzen ere ikasi beharko da, ez da, goikota. Nukela. Bueno, berdin du. Bueno, Etenak oso empatatuak egon dira. Pero, jotzen, ez jode jori honi, Pero, hile egin dute? Jori honi hil dute? Hiltzen ari dira beraien artean. Eta zer ari dira gauza puskatzen? Desaktibatu daiteke PvPa? Eta Jonander Creeper zer ari da gauza puskatzen? Egia. Kendo opea. Eta CMK Gamer. Bueno. Bale, baina hori ez zen portatil. Ah, edo bai. Eta... Bale, ba, Jason, zerrenda pasakut eta agian bitartean bai. Egindako eraikuntza horiek buskatu egin marko dira. Ah, ez automatikoa. Ez. Bale, botako dituzu ebendik edo beraiek hautsiko dizkibute, Segundu bat. Zakit. Aterako ditut denak spawnera. Baina barrabak egin dezakete ez? Nik esango nuke bi aldiz egiten badie TP hori ezin dute barrabak egin. Egia. Bale, guazen hori. Ados. Konponduko dugu hori edo zer? A ber, agian Urtsuluri lagundu eskatuta joan hori konpontza eta bitartean OP kenduko die denei. Bale. Zu zenekoa eten egingo dugu komentarioan, musika besterik ez du jarriko fondotik? Edo musika ere ez? Bueno, ez dakit. Laster bortatuko da 10 minutu barru edo, ez? Hori da, berez 5 falta dira azteko. Bai, oraintxe egingo dugu, venga. Orain arte.
Kaixo denoi berriro hemen gaude. Oraintxe Minecraft jarriko dut. Eta... bigarren jardunaldiarekin hasiko gara. Ja hemen daude guztiak, ez da Galaipa? Bai, eskerrak marko izkizugu, segituan sartu zaretelako taldekide guztiak, beraz, primera. Bai, a ver. Ea, horrela jarraitzen dugun. Bai, lehenkoan... zaila da inbeste jende koordinatza eta dena ondo ateratzen dena, ondo. Galaipa ez da hasi oraindik. Ez da entzuten. Ziur? Entzun beharko litzake. Izango nuke entzuten dela. Entzuten da. Bai entzuten da. Vale. Entzuten bada. Agaliap. Bueno, hasiko dut, ezta? Bueno, bai, hasi. Hasiko gara. Ea ze gai tokatzen den. Badirudi arazoa dugula, ez dit kasu egiten. Bueno. Jendea tepeatu egin da edo ni naiz? Entzuten da esaten du Urtxuluk. Publiko bezala sartzea aztu zait. Baina berez hasita dago. Berriro, barra build battle. Ez dugu sartzen utziko, Pero orduan hasi da... Pero jokalariak hasi dira jolasten? Bai. Tepe egingo diet eta gonto dago arazon horik, esan jokalarien baten izena. Tepeatu niri. Bale, baina zein da gaia eta zein da... Esan barko liok. Gaia zein da? Agian berriro hasiko gara. Bai. Berriro hasiko gara, bukeatu egin da. Bueno, bukeatu baino gehiago egin dugu gaizik. Bueno, vale, ez bukeatu egin da, vale? Ez agur erro izan bukeatu egin da. Jason, konpondu du momentu batean hori talde guztiak banan sartu beharko ditu. Non daude? Zer egin dute? Bale, hau gauza hauek. Azkar? Bale. Ostras. Aitor eta Errazkin. Teorian... lehenengo konpondu dut. Life eta... Zulak egongo dira, baina bueno. Ibinkin. Ez dakit zure gehiago falta den? Maten du gehienak ez direla hasi eraikitzen ere ez? Ez, horien... batzuk bai, bale, jazta. Publiko bezala sartu. Nire, zer egin behar barra admin... Build battle admin... Build battle admin... Jonion eta Uber. Eta gero publikoa edo horrako zerbait? Bai. Publikoa. Ados. Mezua agertu zaizu, ezta? Build... Build battle admin... Build gazik dut. Vale, sartu naiz. Vale. Orain bai. Vale, orain bai. 6, 5, 4, 3, 2, 1... Egu berrion, venga, hasiko gara. Zorte on denei. Ez zait gaia aktualizatu, Ea gaizki hasi gara berriro. Esango diegu gaia erremolatxa dela eta... Baina denbora eta gauza guzti horiek. Claro. Zerbitzari itzalita piztu beharko dugu. Dela barrez. Bale, eta orain nik... Orain nator. Beste ordena hilbro itxoin. Bueno, Galaipa ez dago ez dakigu zer egin. Zerbitzarea berrabirazi behar da, ez dakit. Arazoren bat gertatu da pluginarekin, suposatzen dut. Baina ez da gaia agertu eta horrelako gauzak. Baina bueno. Barregarra izan da zure txistea.
Dakit zer esan duen tipoak. Vale. Ba, bueno, hori zer... Ermolatxa esaten, agian, gai posibletako bada, eta, ja. Ez dakigu hori izango dut. Bastante jarri ditugu galaipaketanik, gehiena ez dira oso serioak, baina, bueno. Zerbitzara itxi da, berriro hasi arte itxein beharko duzue, bale? Beraz, orain musika jarriko dizuet, eta gutxi gehiago, bale? Orain arte. Bueno, ba, hemen gaude berriro ere. Ematen du errazkin falta dela oraingoan, itxon. Minecraft jarriko dizuet. Hala. Bista honak, Venga, ematen du oraingoan errazkin falta dela, hori esaten dit galaipak. Eta ez daki zer egingo dugun hori bertan. Eta galaipa. Galaipa hemen dago. Ezta? Bai, hemen dago. Zerrenda... Jokalariak sartzen ari naiz. Union eta Uber. Ba, errazkin falta zegoen. Errazkin edo balin badauka bere kontaktoa Skypekoa dorrelako zerbait emaio zuela eta apur bat, zaila atortzen den. Izan ere behin joko hasita ezin da sartu. Ai, errazkin. Errazkin jokuan dago hori txertan, Sartu da? Bueno, nik ikusten dut hemen dagoela. Errazkin eta behinat bilbao. Ados, ba... Vale. Hasiko gara, ba. Hasiko gara. Ya zei gai den. Glen. Esatu zekonek. Zorte honu berla soro. Vale, venga, zorte hon. A ber, ze gai den. Basajaun. Esan barra dugu, ba, guk gaiekin zerrenda bat egin dugula, eta hortik, ba, hausaz ateratzen direla, Guk ez ditugu momentuan aukeratzen. A ber, zer egiten duten Basajaunekin. Gai zailagoa da, esan, bestea baino? Ez dakit nor tepeatu beharko duan, Onutza, Unai... Basajauntxok! Basajauntxok hori jolasten du, edo... Ez. Ez dago txapelketan. Lastima.
Bale, baten du live gamer eta ibinkin gutxienez lurra jartzen hasi direla. Eta besteak pentsatzen ari da zer egin gai izugarri honekin. Esan ez da erraza, ezin da, ez da erraza. Ez ditugu blokeak jarri, jonion, bale. Eman diot, baten bat gehiago aurrekoan parte hartu duena. Janaria mese, esan dut unai honen dago, bale. Gaietak amango dizkiot, ez? Bai. Etortzeko barkatu. Bueno, a ver. Jonander Creeper, vale. Vale, OP Beñat. TPG hartzekon. Gairiko berena, bai. Uberlasor hori ez dio blokea jartzen uzten. Zote, OP jartzen dizuegunean, mesedez ez hautsi gauzak, bale? Zuetan konfiantzen dugu, mesedez. Starkillerrek ere ez. Vale, unai... Bueno, asko sentitzen dugu, minutu bat galdu duzuela batzue, baina, bueno. Minutu hori pentsatzeko erabili baduzue, bai. Ez da galtzen nire izango. Vale. Bai. Gai nahiko zaila, ez da? Bai, oso. Joander Creeper, barkatu, baina... Norbait molestatzen ari zaizkite Skyper. Blokeatu egingo diot. Ocupa. Vale. Barkatu horrengatik, baina... Pero esken zuaitzan, Aitor jokoan dago? Edo ez? Bai badago, bai, horrentxe txatean zerbait idatzu. Vale. Ez, baina esan edut, ez... Parte hartzeiak ez direnak, hobeto ez baute zer esaten txatetik. Bai. Nahiko kurioso, ez da? Hiru talde, gauza berdinari dira egiten. Bai, baina denak bat nahiko desberdina justo gai honetan. Lau talde... Baina izan dut hiru taldea, lur guztia belarrezko jarri dutela. Bai, erabaki dute ez egitea. Baina aurreratuagoa da, ematen du. Ematen du errazkin zuaitz handi bat egiten ari dela. Errazkin zuaitz handiak ez dute funtzionatzen... Noa, zuaizka horiekin, ilunak izan behar dira. Bestela ez dute ez du balio. Dema duzuek egin mode iruan jarri jendea. Bale, jarriko dugu jendea... Bai, jarri. Ea gozen pixkanak agartzera. Iru... Urtxulu... Tortzi... Barra egin mode iru... Ez dakit nor dago. Basa, jauntxo jarriko dugu? Jarri diot. Ez dakit nortzu ez diren lehen bideak. Ez, hemen goian daudena begiratu, zekon falta da. Bale, zekon. Jarriko diot. Zekon amaika, venga, listo. Kreatigorez. Vale, oraingoz errazkin eta Beiat Bilbao zuaitza jartzen ari dira, besterik ez? Lifehaven eta iminkin ja zeira gorputza modelatzen? Badirudi, ez dakite, altuerarekin arazorik izango duten, izan ere... Creeper jokoan dago daitxo bertan? Ez. Ez? Ba ez. Ez. Ez dute zertarako behar, sortzaile mundua, Sortzaile modua, esan edut. Ez... Ia esan... Ea alturarekin arazorik ez duten izaten, lehen probetan aritu gara eta ondo fijatzen mazarete ikusiko dute blokeak gehituta daudela. Zau, marrazki bat dago eta gainean hori den handitu egin dut lehen. Lehen altut... Zaitugu kreatiko jarriko? Ez duzu zertarako behar, esan duzu? Vale. Boketak itzari nire egiten exactamente. Gorinobi eta... Starkiller. Egia, Eusko Mangako kideak. Bai. Ea zer egiten duten. Crazy Gamer respawnean dago.
Bueno, Crazy Gamer espona ekarriko duguna, bai, bueno, berak eskatzen badigu bintzat, Borlosora eta Jonion nek makilla bat eman diote, nahiko ona. Itxura hona dauka, ezta? Bai. Batzuk aurreratu dago da, besteak ezain beste. Baina nahiko desberdinak dira guztiak. Oh, hau guztiak. Itxura hona, daukatu dene. Bai, gehiena nahiko ondo doaz. Bueno, egon nobien eta oraindik ez dut Ez dut ulertzen. visualizatzen, zerret? Ziurreniko zerbait oso ona izango da, baina gauza zer da. Holako gauza Bale, unai, bai, egia. originalen bat espero dut izatea. Bai, bai. Zer nahiko? Ezakit, alien bat edo ematen du, ikoz, behi handi batekin. Zer egiten estar, ez daude hitz egiten Skypeetik, nola koordinatzen. Zatik esan du, gure ez da hau, zer den montre? Gure ez da. Ez dakitzen da egiten. Gure ez da egitea, ez? Vale, bueno, oh! Mira, Uberraso eta Jonionek egin dien aizkora. Ja. Aizkora bat egin diote. Bai. Ondo dago. Oso itxura honeko da. Bai? Hemen makilla bat egin diote. 4 minutu dituzte. Beraz? Ematen dut. Ez dago ziur zergatik. Basa, jauni gorria da. Egia esan, ez dakit. Bale, ematen dut ez ez ziote gorria jarri. Eta bitartea Negoni Nobe eta Starkillerren arte abstraktu jarritzen dugu. Ui, kokatu. A ber, zer den hau? Benetan, ezaki da? Ez daukati idearik ere. Vale. Neko itxura hona daukate denek. Bai. Hauena, Raskin eta Bellatu dira balmena, zakit oso normala, ez? Esan dut, jantzita dago eta hori, baina, bueno. Oiko ondo. A ver, ikusiko segun arte abstraktua. A ver, segun dut ikusiko dut ea zenbat jende dagoen ikuste zuzeneko, kuriositatez, beste zer baino gehiago. Ea. A ver, Bederatzi. bederatzi pertsona, ondo. Zer da hori Raskin? Galdera ona. Bederatzi, ondo dago bai. Ondo, bai. Alare horrek esan nahi du, Vale, irutu pertsona. jokatzen... Bueno bai, ez arreza. Raskin, vale. Txona dute, 2 minutu geratzen dira. Eta batzuk amaitu gabe, ez batzuk amaitu taiatzen. Bueno, Nonirobi eta Starkillerra ja formartzen ari da, Ja. Bueno, bitartean errepasatuko dut biharkoa, bihar parte hartu duten taldeak dira Crazy Gamer eta The Chavo, eta konfirmatu digute egongo direla. Gero, Zekonek ere konfirmatu digu egongo dela, baina bere taldekidea ez da egongo, beraz, ordezkoren bat bilatu beharko dugu. Euskal Gaminek ere esan digu egongo dela, baina gero hor dauzkagu Etxebu 98 eta Patata 333 ez digutenak esan egongo diren ala ez. Patata 333 uste konfirma dezakedala bere aldetik, Vale, ondo. Eta gero, azken talde bat dugu, ez batak ez besteak, ezin duena. Bihar, 12-an. 12-an, goitzeko 12-an. Bueno, minutu bat eta erdi. Eta honek nahiko itxura hona du. Hartu du forma egon. Ez dut bazkatuko araikoan, lekuan dene jogi bat diet, horikoan ez du diet. Bueno, da ongi emango diet denei, berdin du.
baina dena guztia zaizkitu eretan. Ai. Ados. Espero dut, bale, minutu bat geratzen da, espero dut bukatzeko denbora emango diena. 60 segundo, minutua. Ja bukatzen duten, ondo ez bali badago ere. Patata, iru, jajaja. Zer? Zer? Bueno, ulertu zuen txisten. Vale. 30 segundo. Musika altu egitago zuzenekoan. Ados jetxiko dut. Bai, egia da txertan oso altu entzuten dudala. Oentxe. Vale, musika jetxita, ados. Jetxitu. Horain ondo entzu beharko litzake. Partidak bukatutakoan, aprobetxatuz asko gaudela, zerbaititara jolastu ezakegu. Jagian kamaratik kanpo, baina... Bai. Zuruk esatu kongitaren maskota. Vale, bozkaketa gazten dira. Lehenengo taldea... Lifegamer eta Ibinkin, ondo dago. Bizarri gorri honekin, eta... Bastoiokerrakin, gusta ez zait. Bai, bastoiokerraren ere oso detalle polita, Bai, oso ondo. Nik ez ditu bozkatu, ez dakit, baina bueno, ondo. Ikamen mode batean jarri beharko zara. Bai, bueno, nahiago dut ez bozkatzea. Bai. Izan du moduan. Ez du bozkatuko. Jason gu joan bar gara. Bai, egia. Por cierto, musika ez daita entzuten orain. Baina, bueno. Bueno, arte ezkizto forma hartu du. Gusa ez daita egia, esan. Bai, nire bai. Arpegia batez ere, nahiko nada. Hasieran zargauzat ziren. Forma handirik, baina orain ondo. Bai, oso itxuroso galitu zait gustatzen da, desberdina. Oso desberdina. Bai, ondo dago. Baina, hasieran minutu pare bat galdu dituzte, baina... Bai. Gero jolastera. Divertigarra esan dugu gorino, badak. Bueno, gero baziko dute, Hau, suposatzea belarra edo daukala... Edo ez dakit. Aizkora guztien ez dakit. Bai, hori izango da, bai. Ez dakit urtsulok esan duen honetatik kongitoren maskota horrelako zerbait. Rasistak. Kongitoren maskota. Venga. Ez izan gaizta urtsulo. Hori. Zeko sentitzen dugu, baina ezin duzu jolastu, osea, bozkatu. Bozkatu, egia. Eta, bueno, ez dakit, eske, pertsona batik, ondo dago, baina pertsona batik ikusten dut. Ez dakit, ez dut basa jaun ikusten hemen. Hagian denbora falta zai ez da, eskuak eta... Horrelako zebet. Ez dago gaizki bestela. Eta orain, ea nola geratu den. Ez dakit, esan, derako zezberdinak dira hemen. Nik ere ez daukat bat ere argi zein izango den. Eta... Jonion eta Oberlasode 9 punto, eta... Lifegamer eta Ibinkin oso gertu 8 punto, Egon nire eta estearen 5 punturekin eta azkenekoak errazkin eta Benat Bilbao 2 punturekin. Jokona. Bestea baino hobeto, ez da igualatu egon. Arraroa da, ez da? Bueno. 2 puntu horiek, ez dakit arraro ditu zait. Ez dakizu arte abstraktua baloratzen esaten du, Starkillerrek. Bueno, ondo, bueno, agur eta bihar gehiago urrengo bigarren jarruarekin, zuzenak bitikutuko dugu edo... Nik uste du jolastu egin behar duela, ez? Bai, jolastu egin barko duzu, beraz, ez dakit. Zuzenak bititu. Baina, bueno, ez dakitzu nahi baduzu edo... Agian saiatuko nez, gortxulurekin nahitz egiten duan eta ikusiko dugu, bai. Vale, bueno, ez zer gehiago gure partetik. Vale, urrengo arte. Agur.